Kaixo, leu hori beri naiz, eta liburuen nazioarteko egunaren harira, pare bat gomendekarri izkizot. Alde batetik, gaurkoan aipatu ditugun liburuen artean, daukagu gure heroiak, Xabier Lopezek idatzietakoa. Elkanoren eta Euskal Herriko koloreen historia, eta Axata Zakurren autobiografia Danele Sarriugartek itzulita. Elkanoren liburua, batez, bueno, gure heroiak liburua aukeratu izan dut, alde batetik, oso garrantzitsua iruditzen zaidalako kolonialismo hitz egitea Euskal Herrian fokua jartzea, alde batetik, eta bestetik emakume migratu eta arraza izaten sareko kidea naiz, eta kolektiboko pare bat emakume hartu dute parte liburuaren epilogoan, eta bestetik Axata Zakurren autobiografia aukeratu izan dut, ba, nerezako kristona referentea delako emakume hau, Pantera Beltzen alderdiko kidea da, eta bestetik bi liburu hauek ekarri izan ditut gurera ere, alde batetik Una Red Segura, Jessica Fernek idatzitakoa, honek harremanen inguruko hausunak egatak dakartza, batez ere, apegoaren inguruan, trauma, harreman monogametatik kanpo. Eta bestetik, aukeratu izan dut, La Sociedad No Binaria, Meg John Barker eta Alex Lantafik idatxitakoa. Eta, bueno, niretzako nire prozesuetan oso garrantzitsuak izaten ari dira liburu hauek. Eta, hau izan da guztiak. Eskerrik asko!